Gaueko 11:08 ez da ezustekorik izan. Mexiko eta Hego Afrikaren arteko norgehiagokan 2-0 irabazi du Mexikok. Gogoratuko dugu gaurko hau izan dela gizonezkoen futboleko munduko txapelketako A multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagoka eta txapelketa inauguratu duen norgehiagoka, eta aipatu moduan Mexikok 2-0 irabazi du. Bi entrenatzaileek, bai Javier Agirrek eta bai Hugo Brosek, honako 11ko hauen aldeko apustua egin dute. Batetik, Mexikoko entrenatzaileak Rangel atera du atepean, atzealdean lauko lerroan eskuinetik Reyesei jokatu, ezkerretik Gallardok, Montes kapitaina eta Vázquez izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdia Lirak, Gutierrezek eta Fidalgok osatu dute, eskuinaldetik Alvarado izan da, ezkerretik Quiñones eta puntan Raúl Jiménez. Hego Afrikaren aldetik berriz, 5-3-2 sistema ezarri du zelaian entrenatzaileak, Williams kapitaina izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Mudau jokatu du eskuinetik, Modibak ezkerretik, Embokasi, Okon eta Sibisi izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Xitole, Mokoena eta Adams, eta puntan Foster eta Reiners. Epailea Wilton Sampaio, Brasilgoa izan da, eta barrean laguntzaile Nicolas Gaio izan du. Hasieratik ikusi dugu Hego Afrikaren gaurko norgehiagokako asmo nagusia atzean eutsi eta kontraerasoan irtetea zela, eta Mexikoren berriz baloia eduki eta ahalik eta bizien areara hurbiltzea. Hasieran ez du lortu, Mexikok lehenengo minutuetan kostatu zaio apur bat Hego Afrikaren lerro horiek bilatzea, eta hasiera horretan nik uste, hala ere, batez ere kostatu zaiola ez direlako hasieratik euren bila joan, ez? Nik uste Mexikok ere nahiago zuela apur bat norgehiagoka nondik nora jo zezakeen irakurri, eta behin hori irakurrita baloia apur bat azkarrago, ez, mugitzen hasi, eta egin batean horrela hasi dira. Gainera aipatu behar da Hego Afrikak asko arriskatu duela partida hasieratik, oso ordenatuta eraman du bere sistema norgehiagokaren lehen minutuetan, batez ere Mexikok baloiaren jabetza zuen une horietan, baina gerora hasi zaizkio komeriak, arazoak, atzetik irten nahi izan du, baloia jokatzen irten nahi izan du Hego Afrikak, eta hor 9. minutuan Mexikok odola sumatu du, eta hor presiora joan da Lira, bikain lapurtu du baloia, akats nabarmena Hego Afrikako atzealdeak egin duena. Honek Quiñonesi eman dio area barruan, eta Quiñonesek Williams atea azpitik gainditu du. Aipatu behar da, hala ere, pare bat minutu lehenago Williamsek sekulako geldiketa egin diola Raúl Jiménezi, eta jada Mexiko abisua ematen hasia zen, eta 9. minutuan iritsi zaio saria. Hala ere, gerora Hego Afrika baloiaren jabetza eduki nahi izan du, baina zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera denbora guztian falta izan zaio, asko guztia, hor galtzen zuen guztia, eta alde horretatik Mexikoko atzealdeak ez du aparteko arazorik izan defentsarako garaian, ez da, hor saiatu da, Modiba eta Mudauk, ez, nola igotzen zirenean, bai Modiba eta bai Mudau horregatik jokatu du 5 atzelarirekin, oso hegaleko jokalari erasokorrak direnez, hori bilatzen saiatu da goikalde horretan Mudauren aldetik batez ere, baina ez du lortu, zenbaitetan lasterka eginarazi diete, saiatu dira hortikan bilatzen, baina ez dute lortu, inolako zehaztasunik gabe ikusi du gaurkoan Hego Afrikako taldea, eta apur bat partida hasieratik ere nabaritu da bi taldeen arteko aldea handia dela zalantzari gabe, eta horixe izan da gaurko partidaren gako nagusia. Mexiko, aipatu behar dira jokalari batzuk, ez, esate baterako Brian Gutierrez askotan ikusi dugu, bai barnekaldetik, bai kanpokaldetik, partida oro har
osatua egin du eta berari ere noski ongi etorriko zaio hori munduko txapelketaren hasiera hau mugarri izatea ez beretzat eta urrengo norgehiagoketan maila hau mantentzen behintzat saiatzea Brian Gutierrezi. Fidalgo ere fin ikusi dugu, zelai osoan zehar lasterka, baloia jasotzen, baloia aurrera eramaten, Quiñones ere bai, gola berak egin baitu. Eta, partida aurrera zioan enean, Mexikoren nagusitasuna geroz eta nabariagoa zen, Hego Afrikak Mexiko presionatzen ez zuenean bai, pase batzuk ateatzen zituen, baina bestela ikeragarri kostatu zaio, Brosen taldea alternatiba guztiekin saiatu da, baloia jokoan ateraz, baloi luzeak ipiniz, hegaleko jokalariak bilatuz eta Mexikokoak nolabait despistean harrapatzeko asmoz, baina ez du halakorik lortu eta egia esan, ez da arratsik xamurrena izan Hego Afrikarentzat, gainera Azteca estadioan jokatuta Mexikon eta gainera bertako selekzioak jokatuta, noski publikoa logikoa den moduan Mexikaren alde zegoen, ez da ere girorik atseginena izan Hego Afrikakoentzat eta ez dute partida erraza izan inondik inora ere. Eta, bigarren zatia jada 49. minutuan partida joan zaio. Beste akats bat egin dute atzealdean Hego Afrikakoek eta kasu honetan Xitolek oina sartu Mexikoko jokalaria bakarrik geratu denunean eta horren ondorioz epaileak kalera bidali du Xitole, kolpe latza, hau bai jada kolpe gogorra, oso gogorra izan dela Hego Afrikakoentzat, hor Xitole kalera joan behar izan duen une hori, eta, pentsatzen genuen Mexiko zulo gehiago edukita aukeraren bat izan zezakeela, baina ez du aparteko erritmorik ezarri, saiatu da, aipatu moduan, Alvaradoren eta Quiñonesen hegaletatik, baina oro har oso gutxi ikusi du Mexiko erasoan, batez ere erasoan baloia bizi mugitzen, hala ere, 77. minutuan, hain zuzen ere Javier Agirrek 2 aldaketa egin dituen une horretan, iritsi da bigarren gola, berriro ere akats bat Hego Afrikarrena eta Alvaradoren erdiraketa Raúl Jiménezek maisuki sareratu du buruz, garrantzitsua ere Mexikorentzat Raúl Jiménez golarekin astea, konfiantza hartzeko bere bederatzia da, erreferentzia nagusia Mexikoko taldean zalantzari gabe, eta golarekin astea Mexikorentzat sekulakoa da. Hemen jada partida erabakita utzi du Mexikok, jada esan dezakegu txartel gorri horren ondoren ere erabakita zegoela, lehen zatia ikusten maitzen Hego Afrikak behar bada ez zituela nahiko baliabide izango Mexikoren aurkako norgehiagoka honi buelta emateko, eta Mexiko gainera atzealdean seguru ikusi dugu, sendo esan dezakegu, baina egia da ez duela bat ere bortxatu Hego Afrikak, eta hori guztia aipatu behar dago, ezta? Eta minutuak aurrera joan diren enean Mexikoren nagusitasuna geroz eta handiagoa zen, Hego Afrika pixkanaka besoak jaisten, baloia hartzen zutenean egia mantentzen saiatzen zirela, baina aurrera jo gabe. Eta 84. minutuan etorri da, hain zuzen ere, Zuanek zartako bat, muturreko bat eman dio Mexikoko jokalari bati baloia askatu ostean eta baloia jokoan etzela, horren ondorioz epaileak barrera jo du eta ondoren mikrofonoarekin Brasilgo epaileak argi eta garbi adierazi du Zuane kalera zioala bigarren txartel gorria, kolpe handia, zigor handia, gaurko hau, kasu honetan
Hego Afrikako selekzioarentzat, zigor gogorra, eta hortxe, 84. Minutuan, baina ez da horra amaitu, gainera partida ez da horra amaitu, izan ere, 90. Minutuan, eta ni hemen enago ados, epaileak hartu duen erabakiarekin, izan ere, Hego Afrikako jokalaria, kasu honetan mudau, eskuinaldetik zioan, eta kanpokaldera egin du une horretan, Cesar Montesek sarrera egin dio, txartel horia bazen, baina gorria erakusteko aina ez. Eta nik uste Mexikok errekurrituko duela, txartel gorri hau, izan ere Cesar Montes taldeko kapitaina, eta bigarren norgehiagokan utsegitea, norgehiagoka erabakigarria izan daitekeen horretan utsegitea Mexikorentzat kolpe handia litzake, eta horregatik iruditzen zait errekurrituko duela Aztekako selekzioak, baina hor epaileak hankasartzen nabarmen xamarra egin du, eta ea nola konpontzen den hau. Eta hortxe amaitu da, partida oro har ez da gehiago gertatu, Mexiko gehiago izan da, etxean jokatu du, etxean bete du, egin behar zuen lan hori, 2-0 irabazita, eta Hego Afrikak berriz, erakutsi du iaia hankaterdi kanpoan izan dezakeela munduko txapelketatik, ez bakarrik emaitzagatik, baizik eta oro har erakutsi duen mailagatik. Eta, urrengo partida, munduko txapelketako urrengo norgehiagoka hemengo goizeko 4:00 izango da, Txekiar Errepublika eta Hego Korea arituko dira bertan, guk ez dugu horren analisi gehiago, gu etzi itzuliko gara munduko txapelketa honekin, kasu honetan jarraian esango dizuet ze partidarekin itzuliko garen, dena ondo bidean behintzat, Katar eta Suitzak jokatuko duten norgehiagoka horretan, Katarreko hautatzailea gogoratu gainera, Julen Lopetegi Asteasuko entrenatzailea dela. Kontua kontu, gogoratu, Mexikok 2, Hego Afrikak 0 Azteka estadioan.